Haupa, kaixo. Orain aztertuko dugu ezigunean dagoen arazo edo ikas egoera bat. Eta horretan oinarrituz, zuek sor dezakezute zuen ikas egoera. Menua atalean joango gara nire egunerokoa atalera. Eta ondoren, zanpatuko dugu kurrikulum atala. Ondoren, hemen aukeratuko dugu maila, adibidez derrigorrezko bigarren hezkuntza, eta hemen bera kajuten bagara, bera kajuten bazarete, bera, hemen dituzue zirriborroak, eta gero hemen dauzkazute ikas egoera, bai, adibide batzuk. Erabiliko dugu adibidez, musika D-2 oihalaren atzean. Hemen daukagu oihalaren atzean ikas egoera. Ikusten dezutenez, parte hartu dute musika, teknologia eta digitalizazioa eta gaztelania eta literatura departamentuak. Hemen daukagu derrigorrezko bigarren hezkuntzako 3. mailarako dela, ikas egoera bat, bai? Orduan, hemen adierazita dago, ikusten dezutenez, inplikaturiko ikasgaiak, musika, teknologia eta digitalizazioa eta gaztelania eta literatura. Saio kopurua jartzen du 18, baina hau aurre ikusi behar dezute zuek, zira batean, tanteatu pixka bat, eta jarri zuek zuen ikas egoerarako pentsatzen dezuten saio kopurua. Gero daukagu ikas egoeraren markoa. Eta ikusten dezutenez daukagu 3 atal, testuingurua, abiapuntua eta azken ekoizpena. Testuingurua da jartzea ikas egoera hau bere gaiaren barruan. Bai, adibidez, hemen ikusten zute oihalaren atzean operari buruz hitz egiten duela. Orduan, testuingurua izango da operari buruzko sarrera bat egitea, bai? Oso zabalduta dago opera aspergarri eta estilista delako, eta jende asko baztertu egiten du ezagutu gabe, baina opera helduentzako obra musikalo baino askoz gehiago da, orduan hasten da pizkat esplikatzen, bai? Nun kokatuta dago ikas egoera hori. Gero daukagu abiapuntua. Abiapuntua da zertan oinarritu den ikas egoera hori edo nondik ikasten den ikas egoera hori. Kasu honetan ikusten duzu hemen jartzen du. Gure ikastetxeak Olbe Operaren Lagunen Bilboko Elkartea programa didaktikoan parte hartuko du. Ikasleek operak eragiten duen emozioak ulertu eta goza ditzaten, 3. hilekoan egin beharreko bi jarduera sartu dira. Hasten da esplikatzen pixka bat, baina hasiera batean abiapuntua hori izango litzateke, bai? Esplikatzen du pixka bat zeintzu diren faseak, horrela, banaka, baina, abiapuntua ikusten duzuten nun hasten den, bai? Parte hartuko duela, Olbe programa didaktikoan hori, bai? Eta azken ekoizpena. Azken ekoizpena da, zer lortu nahi dezuten ikas egoera honekin. Kasu honetan, hemen lortu nahi dena da, genero estereotipoei operako gizarte konbentzio eta emakumezko 18. eta 19. mendetako gizartean izan duten rolari buruzko eztabaida bat antolatzea, gauzatzea eta zabaltzea. Eta egungo egoerarekin alderatzea. Hori da, azken ekoizpena edo produktua lortu nahi dira. Ondoren daukagu proposamenaren justifikazioa. Proposamenaren xedea, atala. Hemen, azaldu behar dezute, zergatik den garrantzitsua garatuko dezuten ikas egoera hori, eta zer ikasten den ikas egoera horrekin. Kasu honetan, oihalaren atzean ikas egoerarekin, lortu nahi dena da, espiritu kritikoa
eta iritzi estetikoa garatzea, eta operak mendebaldeko kulturan duen garrantzia ulertzea, bai? Ondoren daukagu argudiaketa kurrikularra taula, bai? Atala eta taula bete behar dugu. Hori ja esplikatu dugu beste bideo batzutan, nola egiten den, eta hemen daukazute beteta. Kasu honetan, bete behar dira 3 taula. Nola dira, 3 departamentu implikaturikoak, barduan 3 taula egin ditugu. Kasu honetan, musikakoa, bai? Bere, kompetentzia espezifiko ebaluazio irizpide, oinarrizko jakintza, deskriptoreak eta funtsesko kompetentziekin. Bestalde daukagu teknologia, gaztelania eta literatura, gauza bera, bai? Kasu honetan jarri du taula batean dena batera, baina, ikuste zuten nola ezberdintetu dagoen musika eta hemen gaztelania eta literatura, bai? Orduan, hemen gaztelania eta literaturari buruzko, gauza bera, funtsesko kompetentziak, deskriptoreak, bai? Kompetentzia espezifikoak, ebaluazio irizpideak eta oinarrizko jakintzak. Eta baita ere, teknologia eta digitalizazioa saiarekin gauza bera. Eta honaino da, entregatu behar dena, bai, egin behar dena. Lehenengo 4 horri hauek, DBH-erako, bai. Orduan, gero hori bai, egin behar dena da, lizentziatu, bai, Creative Commonsen bitartez, sortu lizentzia bat, eta adibidez, sar dezakezute hemen hasieran, bai, irudia eta izenburuaren artean, adibidez, Gusten dezute, zer garatu behar den, Ikusten dezute, garatu behar dela, implikaturiko ikasgaia, saio kopurua, ikasegoraren markoa, testungera abia puntua eta koizpena, proposamenaren justifikazioa, proposamenaren xedea, argudiak eta kurrikularra taula, eta helburu didaktikoak ez dugu azaldu, baina baita ere azaldu behar da, ze helburu didaktiko dituen zuek garatutako ikas egora horrek. Kasu honetan ikusten dezute, opera musika jenoari buruzko informazioa bilatzea eta hautatzea, gisa hotzak entzumenez bereiztea, opera baten zati garrantzunak identifikatzea, horrela, helburu guztiak azaltzen ditu. Hori da, berez, entregatu behar dena, bai? Gero, badatoz beste 2 horri, baina, hori dira jardueren sekuentzia, hasierako fasea, garapen fasea, eta baita ere azken fasea, baina hau usten da gerorako. Hemen adierazi beharko lirateke, ikusten dezute ebaluazio adierazleak, eta ebaluazio egiteko ebaluazio tresnak. Ebaluazio tresnak dira erabiliko zuten erramintak, ebaluatzeko, eskuadernoa, errubrika, portfolioa, eta bar. Taulak, mila daude, ebaluatzeko tresna asko. Baina, hau oraingoz ez da entregatu behar. Metodologia daukazute hemen, bukaeran, antolakuntza, nola antolatu den lan hau, ze baliabide erabili diren, eta ebaluazio prozesua, bai? Baina, hasiera batean, bakarrik lehenengo 4 horriak egin behar dira. Hau da pixka bat, azalduta nola garatu behar den zuen ikas egoera.